republikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 51 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu, esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikoa ere izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula.
Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da latxarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidara. Nire, bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta bat dituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztan da, hor zeru erdi. Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxela zatazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, ia, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea, Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, ia, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea, Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasatazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa los otazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, Fiesta Eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa los otazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, Fiesta Eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da latxarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da latxarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxela Sotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daube bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri dezan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri dezan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai, ez da? Bai, ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxara zatazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Zazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar daun bebai, ez da? Oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Bueno, besan dutelako oso unkituta daudela jendeak, hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte. Fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela jendeak, hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte. Fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxara zatazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa los otazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, aburre egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa los otazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, aburre egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasatasia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasatasia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa los otazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, aburre egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa los otazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, aburre egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Zazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honbe bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Seiko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Seiko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernández Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Clint, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Seiko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Seiko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Seiko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzu.